zaldi gainean tipitapa neskatxa alaia aurkitu nahirik tipitapa toki lasaia Pippi Kaltzaluze tralari Pippi Kaltzaluze Pippi Kaltzaluze zaldi zetorria historioak txortxorreta txorkontatzen ditu eta gaur baietz txortxorreta txorzu harritu Beti alaia tirorirori gaztetxoentzat ta bihurria tirorirori helduentzat Historioak txortxorreta txorkontatzen ditu Irribarrea tirorirori Pippi mozolomendira heltzen da Zuki zantzazu tiroriro berako